Interneten ikusi dut esperimentu bat eta asko gustatu zait. Eta martxan jarri dut. Da, ospinetan jartzea arrautza bat, eta behin denbora bat pasa eta gero, botatzen duzu eta puskatu berrian saltaka hasten da. Saltaka, bai. A ber, hemen txedakat. Banijoa. Bueno, ez dirudi gehiagi bigundu denik, baina, a ber, botako dut. Me katxiz la mar. Zeit batera ondo atera esperimentu hau, Zeit batera ondo atera. Ni usten dut gaur, bazkaltzeko, tortilla frantsesa. Ai, ama. Kaixo lagunok, eguerdion, eta Idoia, mugika ongi etorri, zer moduz? Oso ondo. Hemen bibili naiz, esperimentua egiten, eta ez zait, ondo atea, arrautza bakizu nola ospinetan lagata, giro bota eta ez da lausten da saltak asteala, eta nahi bertan bera gelditu zait. Zetzen un ondoen, zema denbora eukitzen un. Euki behar da gutxinez, 24 ordu, segun ze ospinetan sartzen dezun. Azkenean erreakzio kimiko bat da, eta denbora eman behar diozu. Eskol guzti hori desagertzea, eta ikusi ezunean desagertu dela, ikusiko dezu dagoela, azkenean zelula bat da, osoa, konturatu zea. Bai, eta beste txuri hori gehatu behar du, ez da? Egosten degunean arraltza ikuste zaio txuri hori, ez? Batzutan asal hori, horretan heldutan nahi dezu. Zuritzen jute gerenean eraman behar degun aurraka, ez da? Bai, eta gero nire semie esate diete ere, kontuz bota. Osea, ez da bihurtzen arraultz bat indestructible. Ja, ez da saltarina bat iten, ez da? Bai, pixka bat bai, baina ez zazu hartuta bota, bertan. Argina notarrak beti presaka. Destio, tain beste denbora eman, da gaina fuerte botaet. Me katxiz la mar. Bueno, Idoia, kimikaria da, emakumeak zientzian elkartetik handator, bertako kidetako basea, eta zato sustatzea zeba berra badago, ez da? Emakumei bultzadat emateko emateunez... Bai, bueno, sukaldaritan ere bai, Azkenean badakigu, Danian beharra dago, bai. Ni berez materialen fisika zentroan egiten dut lan, eta badira aurten 10 urte betetzen ditugu, baina pentsa hasieran, hasi ginean, elkartu zirala 4 ikerlari esan ez, zerbaitin behar deu, ze otsailak 11 emakume eta neskatiko zientzialarianen nazioarteko eguna ospatzen da, duela ja 11 urte. Hortzen hasi ziran 4 emakume hemen Donostin, orduzkeroztik, horren gaude 35 erakunde sartuta, 350 emakume baino gehiago jota fuego, eta, otsailaren 11 esan dizuet, baina guri motz gelditu zitzaigun, da bain, astebete behar izaten dugu antolatzen ditugun ekintza guztiak, zuekin partekatzeko, ze azken finean gizarteratu nahi duguna da, beharrezkoa da emakumeak leku guztietan egotea, eta nola ez zientzian... Urrengo astetik aurre izango hau, eta ze gauza topatuko ditugu aste berezi horretan? Egia esateko denetatik, imaginatuko zu gaina, Euskal Herri guztira zabaldu era, eta ja dagoeneko 60 jarduera baino gehiago, baina oberena dezue webgunean sartu, oso erraz, jarri emakumeak zientzian, zuen navegatzailean, berrintzain nun, Googleen, ez zutena, eta hor topatuko dezue webgunea, eta saiatzen gara beti eukitzen familientzako, bereziki eskolentzako, irakaslentzako, baita komunitate zientifikoarentzat, ze hor eskarmento handi eman behar diago, ez? Badaude hor harriko gor batzuk gure baitan ere. Baina benetan saltxeatu eta ikusi, ze ondo pasatzeko astea izaten da, aldarrikapenarekin beti, baina beti esaten dugu, iraultza egingo badeu, egingo deu dantzan, ez? Ona Idoia. Eskerrik asko, iten dezuen lanagatik, jarraitu hor borrokan, eta hemen ez dakit gu bexamela ingo de hori ba, alda, zientzia alda, o zukaldia ere bada, o zientzia bada, o kimika ere bada, ez da? Hombre, nire zalantzokin un kimika dut zukaldaritza, Bai, eta azkenean erabakin un zukaldaritza egingo nula etxian goixo, baina jakin nahi nula zer zegoen, benetan, nire grina kimikarentzako hasi izan mikroondas batekin. Ez nuelako ulertzen, zergatik berotzen zuen gauza arekain ondo dana, eta esaten nuen, zergaitik izango da, zergaitik horren bila zientziatara jo nun, baina nire benetan hasiera izan zela amonarekin kroketak prestatzen, da holako gauza egiten. Gaur bexamela inberdeu, lehatza ingo deu, bete eta saltxapare batekin, eta asko ikasi. Ingo dugu hemen, ez da? Proba batzuk eta... Ni beti ikasteko prest. Beti ikasteko, gure bai. Adi lagunak, saio bikaina datorreta.
Bueno, launak, eta idoia, garatuko izuet pausuz pausu, lehatza biteko garaian nundik noe biliko gehan, ados. Esan deun bezala, ingo deu lehatza, bexamelakin beteta, armendolen saltza bat, eta gero ingo deuna da alioli bate bai, armendolekin, ados. Eta hemen ingo deuna da, lehatza iriki, zertako, betetzeko bexamel batekin txirlana. Txirlan bexamela iteko, ingo deuna da, txirlak iriki, ardo zuriakin, eta gero ingo deuna da, mamila atea, txikitu, eta hor gelditzen jan zuku danak erabiliko ditugu bexamelai botatzeko. Ingo deuna da, gurina urtu, irina bota, bertara mamia guztia bota, dantzan jarri, esniakin bexamelain, eta gero perexil pixka botako jau, arginan ikutu emateko. Beitu, gure jatetxian, gure aitak, joen dela 50 piku urtetikan, itez ditun kroketa batzuk, txirla betiak daite ziala, bakizuen nola tigriak iten dian muskuluen mamillakin, bexamelakin, pikantiakin, arginan nuen intezian kroketa batzuk, olako bexamelain, berdin-berdina, eta hauek oskolakola irikita, bete, daitezian txirlan kroketak. Hori bai, koska etzan inbertzeatik oskolasekan, batzuk gutezian, koska itera, honek txirla dakala, eta itezean, tigria bezala jan. Eta gaur ingo diouna da, bexamel hori, lehatza, irikiko deunez, bi pusketa jarriko ditugu, markatuko deu, azalaldetikan, eta gero barruan jarriko jau bexamel hori, itxiko deu, eta hoi gutxi balitz, gero ingo deuna da, alioli bat armendolena, ingo deuna da, pare bat baratzuri, arrautza, armendolautza, ospina, olejua, ingo deuna da, maionesa bat, armendol da baratzuriakin, gainen jarriko deu, eta gainerretzea sartuko deu labea. Eta, hoi jarriko deu, azpin ohetxo bat ingo diou, hemen, indako saltxa batekin, armendolena baitare. Ingo deuna da, gurinetan goxatu tipulina eta baratzuria, behin goxatuta dakaunian armendola botako izkio, gero, ardo zurila botako deu, hogi mami pixkat loitasuna hartzeko, arraizalda, eta dena birrinduko deu, iragatzi, jarriko deu, hau, plateran azpin, eta gero gainerretako lehatza gainen. Eta hoi gutxi baliz, gondi izte bukau, hau da bertxo zailua, Hemen armendola batzu dazkau xerratuta, sartaian xigortuko ditugu, eta gainetik botako jo kurruskari pixkatu batzeko. Ados? Bueno, eta hau esan da, lanian jarri bihargea. Lanian jartzeko. Zuk esan. Ni bexamelakin hasiko naiz, eta adibidez, beste alde batetikan, inbiarduna gurinetan, bai baratzuria eta tipulina goxatu. Orduan hemendikan atea bi ale, txikitu, eta gero haure bai txikitu. Ez da, zatitxuak ez dira, hain txikik ezein handi, zaten gero birrindu inbiar deu, orduan ez da okuidoikan. Ados? Bueno, esan bezala, nik hartuko eta mendikan ontitxo bat, bexamela nahi, hoi da. Ta lan egin berdu, eta mingainei eman berdio, Bueno, idoia, kontatu, zintzialaria zea, kimikaria, nun aritzen zea lanian? Beitu, momentu enten nau lanian, momentu enten. Duela 9 urte, azkar esatea, eske azkar pasatzait. Denboa bai pasatzea. Donostin bertan materialen fizika zentroan. Ze gauza bat bai kontau nahi dizuedala, ze askotan ez gea konstiente zenbat zientzia egiten dan hemen bertan Donosti, Euskal Herrian noski, baina Donostin konkretuki. Karo, ematu Alemanin, Ameriketan da beste lekutan iteala, eta hemen ze gaudela, ez da? Bai. Pintxo gaten. Hoxe, ez, baina mapan nolabait kokatu gea zentzu askotan, eta ni nago, materialen fizika zentroan, da hola Ibaetako kampusean, da hortxen bertan da kimikaseko fakultatea, DIPC, dala Donosti International Physics Center, beste edo nanogune, edo kortera ikina, eta hoain agian ikusi dezute, albistetan egontzan behintzat, ordenadore kuantikoa etorriala, Donostira. Vale. Ordenadore kuantikoa... Eta hori zen du dela munduan bi daudela bakarrikan, edo zezola entzun duen. Hiru, bat Japonen, beste bat estatu batuetan, eta Europa mailan esango genukena Donostin kokatuta dago, eta ez da kasualidadea. Osea, berez, bazegoen hemen nahikoa esango deusare, ordenadore hori besteko, ez? Eta alaxen erabaki izan, kriston dirutza juntzaigu hor, baina benetan pena merezi duela. Eta horren inguruan lan ite dugu ere. Adibidez, ni orain lan egiten dut, ni berez kimikaria naiz, baina orain fizikariz inguratuta egiten dut lan. Da, ronka bat da batzutan. Maitasun guztia, fizikari guztientzat. Eta guk jakiteko fizika, kimika, azkenian zientzia, ez dakit, batzuk askok multzo berdinean sartzitugu, ez da? Zer ezberdintasun da hor? Beitu, zientzia azken finean bere garaian dana zan zientzia eta filosofiarekin batera joan konturatzen bagea. Azkenean zan jakinduria, ez? Dano nahi degula jakin gauzak. Gauza da,
nola jakin nahi diozun edo zeri erreparatzen diozun. Orduan, esango dugu, fisikariak askotan osotasunean lantzen dituzte naturak dauzkan legeak, ez esango dugu, gravitatea. Bai. Edo fisika kuantikoa bera. Hori da oso eskala txikian gertatzen diren gauzei atzemateko. Kimikariak gaude gehiago lotuta sukaldaritzarekin adibidez. Gustatzen zaizkigu gauzak pasatzea. Erreakzioak egitea, gustatzen zaigu materia aldatzea. Fisikariak agian daude gehiago begira materia nolakoa dan, zergaitik, elektrizitatea garraiatzen duen edo ez, magnetikoak diran edo ez. Hori litzateke fisikaren mundua. Kimikariak gehiago gustatzen zaigu esatea, baina ni zerbait berria sortu nahi dut. Materiale berri bat, zergatik ez. Edo botika berri bat. Botika berri baten atzean kimikariak daude. Eta hor nasketan bitartez sortzen da zerbait, ez da? Bai, eta guztien gainetik netzako behintzat matematika dago. Eta matematikari gabe ezin da aurreain. Zuen motel ni joan, matematika hor esaten duela zehatza dela, beste batzuk esaten du ez dela zehatza? Zehatza da, baina da. zehaztasun horretan euki behar da malgutasuna. Hori da beste gauza bat agian ez deuna ondo ulertu, ez? Zientzia ez dela inoiz izan behar zerbait itxia. Beti pentsatzen da, ni hori grazia handia egitezian pandemian. Jende guztia begiratzezun zientzialaria esan ez. Baina esaidazu, zer da erantzuna, zein da egia, eta karo, zientzia dago galderez beteta, ez erantzunez beteta. Zu, zientzian aurrera zoazen einean, agian lortzen duzu zerbait erantzutea, baina zerbait horrek galdera gehiago dakarzki, beti. Orduan, horreuki beharrezu malgutasuna, eta zergatik ez, apaltasuna esateko. Bueno, gaur egun horrela ulertzen dugu hau. Baina agian bihar beste norbait dator, beste ikuspuntu batekin, eta beste modu batera azaldu beharko ditugu gauzak horrela egiten dugu aurrera gaina. Onartuz batzutan egin duguna ez zala nahikoa, ez? Edo ez zala guztiz. Ez que guri ez egu gustatzen egia hitz egitea, pentsa. Ze aldrebesa, beti esatea... Guztiz, errealitatea, nola esango zinun, Nahi gustatzen zait esatea teorietan mugitzen gehala. Nuk esateko, bueno, orain dakigunarekin, hau horrela ulertzen da, eta laguntzen digu, hau esplikatzeko, edo ulertzeko, baina, egon behar gara prest, esateko, txoin, astu zitzaizun hau, edo orain dakigu gehiago, da berrikusi behar dezu horre esan zenuna, eta ez heldu horri esan ez, eske, nik hau frogatu nun eta horrela zan, bai, hola da, baino, bueno, badauka beste kutxu bat, horrela indegu aurrera, eta horrela dauzkagu. Bai, dan ez dela txurilla edo beltza, edo badakala bere... Bai, hoxe, eta jendiarekin bezala ni beti esatet, ez zaite fiatu norbaitekin esaten baizu egi absolutua daukala, ez? Edo arrazoi guztia daukala, arrotasun horretatik hitz egiten deunean, ez? Ni pentsatzen dut zertu horretan zientzia aldatzen ari dela. Leheno begiratze zitzaien zientzialariei, hori, egi absoluto baten bila, berez ere gertatu zana erlijioarekin pixka bat, ez? Leheno behar genuen, behar hori, norbaitek erantzunak eman behar zizkigun, eta... Jakiteko, edo zer datorren ikusteko, eta lasaio bizitzeko, ez da? Eta jundianak inde bateratzeko, edo... Baina pixka beldurretatik abiatuta, ez? Orduan, beldurra edo ez jakintasun horretan eroso baldin badakigu ibiltzen aurrera egingo dugu. Ze bestela erantzun erraxak topatzen bakigu. Esaten, bere garaian esaten zakit. Azkenean gizakegu bueltazko matezkio burua, eta gauzak argi gustatzen dutia. Hoxe, baina, ni behintzat, pentsatzet dana ez dala argi. Jakin behar dala, pixka mugitzen, hori, grisoietan, ez zaigu gustatzen, baino, dana ez dala txuria edo beltza, ez? Grisoietan eroso egon behar gehala, eta hor ikasi, eta ikusi, eta onartu. Ez duk esango jazu, hori batzut ja jarrieten ben gurinetan, bertara botare tipulina, hor dazkasun txustarrak eta salakor azpin organikoa da kauta horrea bota. Bai, ez nekin nora bota. Eta ni galdetu nahi dizut, ja leheno esan dezula, eta hemen gelditu zaitera, bueltaka burun, mikrobinak nola berotzeu? Zer gertatzen da? Hemen induzioan bezala, leheno bakizu, zua ikustezen nun da, hor, gazakin, ikustezu gaza zu hartzen dula, ez dakit txingarretan zutan da, hola, da berotu iteula, baina induzioa, mikrobina, zer gertatzen da? Gauza errak ekarri izkigu zientziak, Bai. Zukalderako ere bai. Mikrobina oso historia politxe da, ze askotan gertatzen da zientzian, zerbait ez zaudela topatzen, topatu iten dezula. Deitzen zaio serendipia. Nola? Serendipia. Serendipia. Bai, ingelesetik dator. Eta esan nahi du, txiripa. Vale. Txiripa, zala egitea. Bai, laborategi batean zeuden ikerketa batzuk egiten makina batekin,
imaginatu, kriston tramankulu bat, eta horrekin nahi zuten nolabait energia iturri berri bat sortu, imaginatu. Bai. Bueno, hortxen zegoena, zeukan bere patrikan txokolate barra bat sartuta gero jateko. Bai. Da hor inguruan zeola, kontura utzan txokorratia urtu intzeta jola. Da kontura gabe edo ingurua berotu gabe, ze hori da garrantzitsua. Bai, ez da bere gorputzan berotasunakin izan. Hoi da, ez da beroa ulertzen dugun bezala, baizik eta izenak esateko, mikro-uina, ez? Mikro-uina, bai. Uin bat, tamaina zehaz batekoa, konkretuki mikro-tamaina. Bai. Gutxi gora bera, zentimetro batzutako uin luzeera daukal, uin luzeera da, zuek ulertu dezazuen, olatu bat datorrenean neurtuko bazen, olatu batetik bestera, zeman neurtzen duen, hori da, uinaren luzeera, eta hola daki. Surfa egin behar baizu, badakizu, noiz datorren urrengo olatu adibidez. Bueno, zientzian berdina, ikusten ez baitu gure, uinak, daukate uin luzeera hori. Eta justu, mikro-uinaren uin luzeera horrek sortzen du ura dantzan jartzea. Eske oso polita da. Ikusiko batzen dute badaude YouTubeen bideoak, bilatu zazue. Nola mugitzen dan ura, dantza bat izango balitzu ezala, azkenean. Uin horiek, izango lirateke, piztu izango bagenu, urari gustatzen zaion abestirik gogokoena daukana. Dantzan jartzen dira. Dantzan jartzen dira, azten dira mugitzen ur molekula azkenean da, oxigeno bat erdian, hidrogeno bat eta beste hidrogeno bat. H2O. Mugitzeko era asko dauzka, igual horrela, hidrogenoak, horrela, tikititak eta, karo, dantzan jartzen zeanean zitezea, berotu. Molekulak ere bai. Bale. Molekulak ere bai. Eta gero, zeatik batzutan, erdilan bakarri behotzea eta gero bastarrak gehiago kostatzen zaizkiotan. Ur gehiago daulako. Nola bai, ura da klabe guzti bakarra. Horregatik gauza lehorrak dianian ez dira... Eta nik inoiz ez rekomendatzen sartzea mikroondasean, igual, berotu behar badezu, imaginatu. Oilaskua, patata purearekin eta txenpiñoi batzuekin, berotu zazu gauza bakoitza bere denboratan. Ze gauza bakoitzak ura kantitate desberdina dauka. Eta azkenean mikroondasak daukan trukua da, hitz egiten diola edo entzuten duten molekulak ur molekulak diala. Orduan, segun eta zenbat ura daukan sartzen dezuna, berotuko da gehiago edo gutxiago. Gau, ze gertatzen da, bakarrikan berotzen da, ura daukaten gauzak, printzipioz. Bueno, gero batzuetan ere berotu itezaigu potokoa, baina hori bai dala, barruan dagoen janariak berotu delako. Eta esaten duen nien horri kaltegarria dela, ez da lagona edo, ez da hola. Lasai asko ibili mikroguinarekin. Gaina, ez da oso babestuta dago, ez da kasualidadea izatea esango metalezkoa, baina kontuatze bat zeate aurrekaldean eukitzeue lehen ikustetan, beirazkoa, baina saretxo batekin. Esan dizuet bat neurtzen dula zentimetroa. Zulotxo horiek ez badira zentimetrokoak mikroguinak ezin dira atera. Ez dauka beste misterioik, handilegiak dira ateatzeko. Azigea gauzak argitzen. Oso ondo. Bueno, hemen txe, indeuna da, txirlen mamilatean, zuku hau denak gero erabiliko du bexamelaiteko, hemen gurina urtuet, ingot gero irina, hemengo mamilakin, peresi eta esniakin prestatu bexamelan, barrun sartzeko, hau goxatzen dago, behitu, pixka goxatu deu, eta ingo duna ere bai armendulak sartu bertera. Eta, ingo duna da, bitarten, hau goxatzean bitartean, ungo geha reportaia ikustea. Eta zehazki goaz, arrandei batea. Ikusiko zuek gaur lehatzakin egean ez, anitxak izagora, anitxak izabera, goaz, bainat arrandeira. Goazen area eta guantxe gaude bueltan. Egunon Joseba, nire izena Beñat Urkizo da, gaur Durango zaude, nire arraindekira etorri zarete, etorri nirekin ikustera. Hemen negozioan nabil orain dela 20 urte egingo dut. Eta arraindegia 2019an hasi zen. Ni beti bil nahi hosteleritzan saltzen, eta, bueno, hau esan zen, zozer desberdina, ez da, mundu bardinan, baina benta desberdin bat da. Egunero, ez datzen naiz ordubietan, eta azten naiz portukin hitz egiten. Dau, Bermion, Ondarrun eta Pasajesen. Gero, telefonotik, kontrolaten du Galizia, Asturias, Cantabria, Portugal, arraina ona badago, niri interesatzen daiz beti. Bueno, hemen arraindegian, bezero daukot, Durangoko jentia eta kanpotik bebai badatoz, Bilbotik eta bebai badatoz ona, guztien bidatxu kalitatea,
Eta gero jatetxekin, nik goi mailako jatetxekin bakarrik egiten du bihar, hemen Bizkaian eta Gipuzkoan ere bai. Eta gero goiaz Madrilera Irubidar Astion. Gaur adibidez, erakusiko dizuet, ia zerrekoagun gaur. Lebatxa daukot anisakiz bakoa eta anisakiz daukala, bai. Kalitate hobiena. 32ko sapu bermeokoa bebai, buruak egin behar dugu eta bustena egingo dugu satitu eta horrela salduko dugu. Egunero ez da topatzen, igual bermiotik deitzen dabe, bainat, sapu bau dakogu 32 kilokoa nahi duzu, gorde niretzako ensegida noia bertara. Eta jutenaz, eta hau atxo arratzaldian atapata da, ni pentsate dut, hemen Euskadin asko konsumitzen da lebatxa. Da el rei, benetan arraindegitan da el rei. Bueno, gaur hitz egingo dugula lebatxan buruz. Lebatxa danak ezagutzen dabe, baina gaur oso gauza interesgarri bat kontatuko dizuet. Ikusten duzue, lebatxa daukot hemen, daukot mota bi, daukot pintxokoa eta bolantakoak. Honek biak eta honek biak. Bolanta da sarea. Orduan, ze pasatzen da hemen? Honek ez dauko anisakiz eta honek bai. Zergaitik? Hau da zona 4, arrantzan egin da zona 4. Hori da Eskozian albuan. Hor ez dago anisakizik. Orduan, hau lebatxa hemen pasajezen bakarri saltzen da. Hau da garestiena. Hau lebatxa. Hau da bolantakoa. Honek ez dauka anisakiz bez. Hau sakrifikaten dabe bertan itxasontzian. Anisakiza ez atarateko kanpora tripatik. Itxasontzi batzuk hasi dira hau egiten. Ze pasaten da? Garestiagoa dalea. Hone bizak, en cambio, anisakiza dauke. Hau arrantza normala da, haunek asko bemerkiagoak dira. Bitu. Hemen ikusten baduzue, hau garbi dago. Ez dauko eserrez. Baina, klaro, hau hartzen baduzue, hemen dako hau, anisakiza. Hau, de momento konjuelatu egin behar da, bai edo bai. Hori seguru. Eta, batzuk directamente itzen da hoie, bai hemendik, eta, claro, hau dena bota. Lebatxa, oso ezaguna da Euskal Herrian, da erregia arraindegitan, eta, arrain zuria da, ikusten duzue, egunero daukagu gure portuetan, da gero daukagu, lebatxan partia oso fina dena, ez da? Da kokotxak. Kokotxak, holan kuriosatete moduan, kilo bat kokotxatarateko 100 kilo lebatx behar dira. Orduan, eurek ebaitzen dabe itxasontzietan, eta gero saltzen da, aparte. Gelatina asko dauko, saltxa berde bat egiteko, adibidez, almejakin, hori da, otro nivel. Bai. Joseba, hemen daukot materiala, sukaldea zuk ipini, Hemen gaude itxoten zuri, Beñatarreindegian Durangon, badakizu nun gauden, zu nahi zunean. Agur, Joseba, gero arte! Aupa Beñat, eta mila esker. Eta egia esan, nola, segun lehatzan nondik handatorren, anisakiza illa ez dakala, zero ez dakizan jonu, baina asko segutxio bentsa beste lekutan tope daude infektatuta, baina badakizue, ondo sukaldatzen bada eta izostu iten bada ondo, anisakiza bertan bera gelditzea. Baina lehatza ze gauza hona dan, esan du bezala Euskal Herrian erregina, Gure etxende lehatza astero jatea, eta behin ez bada bitan. Hala da, eta geho zeharra dan, bai parrilako, bai reboxatzeko, saltza berden, pilpilan, eskain beste... Dana, pastela. Dana, pastela indako. Eskerrik asko, jarraitu olako garrei ona egartzen, eta gudan noi goxatu arazten. Gurean jarraitzeko, behitu hemen, tipulina batzuiak eta armendola zeitxura hartzen edian, hogi pixka botako deu, baitare ardozuria, eta salda, goxatzen utziko deu, gero birrintzeko, saltza prestatzeko. Beste alde batetik aliolila prestatzen jungo zea, bale? Venga. Baratzuri alde batekin, Vale. botako jozu arrautza, armendolaen
hautza, igual erdila nahiko izango, bale? Bale. Ospina eta jarriko izut hemen Olioa beharko, hoxe. Bai, olioa eta gatza, sosito ez gaibiliko, ez da? Bueno, hor olioa eta hemen gatza. Eta baratzuria osua, ez? Bai, osua. Hor izatea bai, barrukuak, igual investigatu inberdia hori, bakizu esateko batzuk barrukuak errepikatzeula, ez dula errepikatzen, ez dakit. Ingo deu. Inberdezu hor kimika saio bat, horko barrukua dan errepikatzeuna, o batzu jabea, edo nik entzun dadaka batzuk esate duela, errepikatzeula gordini da honian. Eta sukaldatzen zunean jautziteula errepikatzea, segun ze temperaturatik pasatzean. Ba, ikertu beharko, deo. Ikertu beharko. Erantzuna ez dakat, baina itortuko izut ni beti erdikoak enduite. Bai, bai, nire aitare bai, beti. Eta nire aita, si hori sukaldatzen bazu barruko ez du zehatzen, hori baratzuri fresko ateatzea, hortikan ateatzea. Ados. Ikertzeko. Hortxen erronka, bai. Txintxilik hautziko dugu. Bueno, Idoia, noiztiko espatzen da emakumetan eska zientzialarien nazioarteko egun hau? Aspalditikan? Bai, aspalditik. 2016an, ja ofizialki esan zan egun bat behar genuela. Vale. Eta hortikan abiatuta, esan dizu edana, heldu genion hemen Donostin, hortzen duela 10 urte, betetze ditugu aurten. Vale. Hasieran xume-xume hasi ginen, esan bezala, hori ere asko gustatzen zaigu, aldarrikatzea. Ze batzutan badirudi gauza hauek izateiala pixkat pink washing esaten zaiona, barkatu ingelesez esatea, What is this? What is this? Pixka bat aurpegia garbitzeko, aitzaki bat esateko, bai, nire naiz feminista, bai, nire naiz honen aldekoa. Hau alderantziz izan zen, esate deu, zientzian asko erabiltzen da, esatea, zerbait datorrela, azpitikan gora edo goitik bera. Hau, azpitikan gora dijoa. Hau da, hasiera, aitortza, eman behar zaie, hor lanean zeuden pare bat lau emakumei. Gero, urrengo urtean ja gehitu ginen, gehiago, da hor hasi ginen gutxika zarata pixka bat egiten, eta atzatzu pentsa hasieratik euki genunik, ez oi hartzunik, ez laguntza ondirik, baina gutxika ikusi izan, benetan beharrezkoa zala, ez? Eta egia esateko, jaso genuen laguntza, aitortu behar diegu, bai aldundiei, bai Eusko Jaurlaritzari, batipat, Donostiko udalari, beti egon da gure alboan, eta hortik abiatuta, pentsau, lau emakume horiek antolatu ahal izan zituzten itzaldi txikitxo batzuetatik, gaur egun daukagun programara. Benetan sartu zaitezte webgunean, begirada bota eta disfruta, ze goxatzeko egunak izateie, guretzat behintzat. Lan asko ite dugu egun horietan, bai, Eta, hor, esan dezulen hori bai, elkarte mordoa zaudetela. Bai. Ieia... 35 inguru. 35 elkarte, esan dezu. 35... 300 piku pertsonetik gora, ez da? Bai, zientziarekin lotutako 35 erakunde. Bai, ikerketa zentro, bai, adibidez, zentro teknologiko, zientzian saltxan gauden guztiak, adibidez. Bai. Eta gure helburuen artean beti egonda aldarrikatzea zein dan emakumeen papera zientzian. Ez pixka bat berreskuratzea, agian hain ezagunak ez diran historioak, ze zakizu zenbat eta zenbat emakumeen lana etzaien aitortzarik eman zientzian, baina pila bat. Bai, Hortik, beste arlogo askotan bai, baina zientzian ere bai. Bai, nola ez. Eske azkenean pentsatzen dut, ez duzu, zientzia ez da izango salbuespen bat. Ze hori ere kuriosoa da, nola zientzia betidan modernoa eta betidan aurrerakoia, agian bate pentsauko du, ez da hola machismoik edo, ez da hola horrelakoik inguru horretan, eta ezin gara libratu hortaz. Ez da libratzen inorrozaz. Zeuk esan eta hasiko naiz, Bale. Goxo? Goxo, bai hor nahiko olio dakau, ez dakitan harrapatuko izun, Bai. Venga, ekin. Bueno, pizkanak agon, mantxo, ez badu harrapatzen, guelta emango jo. Beste arrautza batekin. Hau ingoetena da, azpin bat jarri, eta gainen beste, baina nioen una asalaia gainer erretzia pixka, bestela gordina galditzeko. Ona. Baina harrapadu, baina emozionatu inaiz oli joakin, Ai, a ber, Arrazoizu. Asala hami markatuta. Hau geho, gainen jarriko jo, bexamela erdinak jarri behar dio. Joseba, nik uste moztu dala, A ber. Nik uste moztu dala. Baure zientzia da, pixkat, Bakizu zergatik mozten dan. Ni beti zete eta azkarre. Ez, beitu, olio gehiagi bota ezu. Bai. Eta beitu, arrautzak ura daka. Eta koipia behar du, ezta? Emulsio bada. Ordu, molekula batek urana harrapatzitu 3 olioana. Ordun, 5 juten bazaizkio, moztu iten da. Ordu, nola berreskuratuko deu?
Beitu. Ai, Hartuko ama. dugu hemen ur pixkat, Ainere beste amarentzat arrautzat musu izango bat. balitz bezala. Amako Eta, itxite. bai, hombre, hemen ez da zer botatzen. Orduan, ingozuna da, honea, botatzen jungo zea, pixkanaka, Venga. pixkanaka, eta... Osa, lanak endu beharrean lana eman dizut. Ez. Guen gio alio ligeio da kaugateko, lasai gio. Guen jun botatzen pixkanaka, venga, eta ba. harrapatuko izu. Baina, ura Vale. ez du epela onbiar. Berdin jo. Ez da okuidoikan. Ez da okuidoikan. Zu bota horrei Eta lasai. benetan ez da hola, ez da kalasorik ikusirik abiadurakin. Abiadurakin bakizu gertatzean, ba nola behan arrautza ur horrei, askotan olio asko sartze zaionian, bram moztuitea. Bueno, lasai, ondo goaz. Altako deu. Ondo goaz. Mantxo bota, Eta emakumeen egoera, emakume zintzelarien egoera nola da Euskal Herrian? Ba, egia esateko, bai Euskal Herrian, bai Estatu mailan, bai Europan, munduan esango genuke, Bai. antzekoa da. Antzekoa da. Ikuste deuna urtetik urtera tamalez da, ez dala aldatzen, edo ez da aldatzen oso nabarmenki. Harrapatu igu, Ez du hobea iten, Nik esango nuke bai, ez? Baina zeu hemen... Bai, hobea iten nahi da, baina guendikan asko da gauiteko, ez da? A ber, gauza da guztietan bezala. Segun eta ze zientzia eta zarian desberdintasuna handia daude. Sartze bazea zaintzarekin lotuta dauden zientziekin, Bai. biosanitarioa diranak, horre emakumeak nagusi. Vale. Arrakala nun dago adibidez, nik lan egiten duten zentru batean, fisikari lotuta, materialen fisika zentroa, hor kuantikan sartzen gera, oso teknikoak diran gaietan, ingenieritzak, informatikan adibidez. Zubentsatuko zenuke informatika orain izango dala, ba, seguraski, behintzat, hori inoiz ezago esateik, baino etorkizuneko lanetako bat, ez? Ba, orain, ia datorrela, adimen artifiziala, nizerrakit, ba, big data guzti hori, ba, hor, zeinek ez du nahi egon. Ba, bueno, Donosti baten matrikulatu diren pertsonetan, 15% bakarri dira emakumeak. 15%. Ja. Eta... Eta hortan ebai lagundu nahi dezu, jendia bultzatu, ez da? Bai, ze azken finean ez ditugu euki erreferenteak. Euki ditugun erreferente guztiak izan dira gizonezkoak. Oso gutxitan erakutsi digute badagoela, bueno, eske edo zeini, bueno, ume bati behintzat esate badiozu, esate bazenion behintzat, zientzialari bat marrotzeko, bai edo bai, Einstein bat asaltzen zen. Ja. Edo frikiren bat. Eta horren min asko egin du. Ze azkenean emakumeak horrez gera ikusten, ez gera ikusten gai. Identifikatuak. Ja. Hori alde batetik. Eta gero, hori ja, konturatu geha, urtetan, ze 10 urte dara mazkigu, behin hori gainditzen dezula, ze ja, ateazan ikerketa bat, 6 urtetatik ja, emakumeek atzematen dutela, nun diran ongi etorriak eta nun ez. Eta zientziaren munduan ez ziren sentitzen horrela. Baina hori gainditzen ari gera. Daia gai ikusten dira. Ez gertatzen da? Gero, iristen zeranean esatezu, ui ama, nora noani. Ze ikerketa zentrotan joani, non baldintzak nolakoak diran. Zelan giro dago. Zaintzen alda, konziliazioa dibidez. Eta ez detenekin esan nahi emakume guztiek ama izan nahi dutenik, baizik eta bizitza bat eukin nahi dezula. Claro, eta pasako dala momentu baten segurazki momentu hori, ez da? Bai, edo bestela, nahiko ez zula banizerraki tromboia jo. Zure lana ez dela izango zure euneko euna hori, sukaldaritzan ere gertatzen zitzaizuen asko. Goi mailako sukaldaritzan zergatik antzineten gehienak gizonezkoak. Bazkenean, esfortzu hori egiteko prezeudenak gehienetan gizonezkoak ziran. Emakumeak hor nik uste pixkat argiagoak gerala. Baloratzen degula asko gure bizitza pertsonala. Bizitza, familia, bueltan da ona, Zaintza, azkenean. Zeure buruaren zaintza, zeure ondokoen edo zeure semen zaintza, eta bizitza bat eukitzea. Orduan, buelta bat eman diogu espitxari, ze azkenean beti izan esatea, bueno, emakumeak bere gai, ikusteak gai zerbait egiteko. Baina gero ere, behin gai ikusten diranean, iristen diran lekura, preste egoteko emakume horiek jasotzeko behar dametzala. Emakume eta pertsona. Zer ikusten azkenean, alderrikatzen ari gerana, berdintasunetik, ondo etorriko zaigula danei, ez? Pixka bat, lasaitziek, ez izatea dana, zientzia bai dauka lehiakortasun hori bere baitan. Azkenean oso lehiakorra da, beti bili behartzea saiatzen azkarrena izaten edo zerbait lortzen besteak baino azkarrago, da hori aldatzen ari da pixkanaka gehiago kolaboratzea, elkarrekin lan egitea,
Da hor erosogo ikusten gea emakumeak, eta nik uste geroz eta gizonezko gehiago ere ez direla identifikatzen perfil horrekin, ez? Esateko, hemen ibili beharko naiz ni burruketan honekin gora iteko, da ez dakit nor zapaltzen, eta igual mundu horretan ja ez gaude eroso jende asko, ez? Esate, azkenian agintaria zergatik dira, hainbeste gizonezkoa, gustatzen zailolako bai zapaltzia, bai besten gainen egotia, eta bai molako historia egitea. Bai, hau salbatu dugu. Hemen, salbatu dugu. Bueno, haure bai ligatu dugu, beitu, Kusezue, zenbe xamela indeun, eharra, hau ostu eta egongo bazan, bakio kroketak iteko pres, baina guain, beruan jarriko jo hemen gainean, eta gatza pixka bakarri botat jotu. Zergatik txirlak irikitu gunean bere gatza botatzen du, eta orduan botatzen bai beste besamel batei, bezein beste gatz oso gehitxo izangoa. Hemen ningo deuna da, beitu ze gauza, eharra besamela indeuna gaurkoa. Eharra saltza iten aigea, eta alioli ja pres dakau. Ingo deuna da, hau, hemen jarri horrela, hemen jarriko jo beste lehatzan pusketa gainean, eharra itxura hartzen nahi zaigu hau, beitu, gainen jartzi gola lehatza, hori igual batentzako, beste pusketa horrak gehiago eteko, ingo ete, ingo deu. Jan badetzak eta emendikan zuzenean. Amonei beti biltzen nintzen hola. Hau beste lehatzai jartzeko. Eta ikusi zu ez nedena ez tetela erabili, zegatik antxirlek desente suku bota du, eta suku horrekin prestatu du. Baina garrantzitsu da, suku hori botatzia zaporea arraukitzeko, ez ne asko eta suku hori ikendu. Haure behitu, haure loditu zaigu, birrintzeko prest dakau, bale? Eta egin behar deuna da, behitu, honei, gainen jarri. Ali ja, eta gainerretzea sartu. Ali ja berrezu. Bai, hemen. Hau esaten da, ali baino maionesa de ajo. Maionesa de ajo. Maionesa baratzuri duna. Segatikan, ali ja bakizu bakarrik handala, katalanak ite duen bezala oso ondo, olioa eta batzu jakin. Bai, eskuzola, epa. Taka morterituan, Bueno, hau hola jarriko deu. Zan bezala gainerretzea sartuko dugu, hau birrintzen jarriko naiz, hau esigortu behar ditut gainetik botatzeko gero kurruskari bezala, eta horre ikusi de zerbait ekarri dezula, esku artean. Bai, zu jalean gaude. Bai. A ber, behin da berriz ari gera esaten hemen ordenadore kuantikoa ekarri deula, esan dizue, ni materialen fisika zentroan egiten etela lan, baina zientzia leku guztietan da. Leku guz, zeuk ere esan dezu. Esplika, eman diguzun azalpena maionesakin. Maionesakin, ez da. Bai, esperimentu txiki bat ekarri dizuet, eta propio ekarri dut oso simplea dana. Dani, gomendatuko nioke jende guztiai, eukitzeko etxian, beti, batipatu meak badauzkazu, COVID garaian beti zeon nere etxian, kilok eta kilok, harto irina. Jendeak hau da, harto irin, refinatua txurila baina. Refinatua txurila, bai, danok ezagutze deu, baina ez deu esango izena, merke-merkia da betikoa, bale. Gehienek ezagutuko duzu esperimentu hau, baina ikusi badezue telebistan eta gaur ikusiko dezuen bezala, intzazu etxian. Ze benetan, lasaitzeko mouko esperimentu bada, da goxo-goxo iteana. Ze bihar dezu, irina eta ze gehiago? Bat, bai, irina, ikustezue, txurila, ura eta egurrezko, bai, goiaratxo bat, bai, hoxe. Vale, hori, hemen txeura, txegoiara. Bueno, hau ez teu jango gero, Ez? Baina jolasteko zoragarria da. Bai. Eta ikuste dezue, dana pixkat, aujo, nengo dugu, bale? Zu sinistu. Gustatzen nahi, aujimetro. Aujimetro, hoi da. Euki pixkat hor gordeta irin gehiago, ze deskuidun pasatzen man naiz, baina dana da testura kontua. Hemen nasten ari gera hori, irina eta ura. Eta ikusiko ez du, sortzeala, oin galdera ingoizut, zuk agian bakizu. A ber, hemen lortu deun naste hau, ze esango zenukean. Likido edo solido, hola itxuraz. Kezka sartze zaitegia esan, Ojo, cuidado. Ojo, cuidado. Likido edo solido. Bueno, a ber, likido bat bereizten dugu, Irina, karo, ogi masatxo bat zer da, ogi hore bat. Likidoa edo solidua. Segun kantitatea, ez da? Lehen esan dugu, zientzian dana ez dela txuria eta beltza. Badaude, justu esperimentua hortik handi joa, ze nahi dugu beti gauzei izena jarri eta esan, hau gogorra da, hau likido, osa solido, hau biguina da eta muituitea, hau likido, edo hau airean da, gasa, materiaren estado desberdinak esango genukena. Bueno, hemen sortu deguna, da krisoietako bat. Bi gauza batea izatea. Hain naiz, hain naiz, hola poliki, beste trukotxo batea, hau prestatzeko. Ez euki presaik. Lasai, juneta. Bai. Ze justu, irimota honi gertatzen zaiona da, gustatzen zaiola goxotasun estratatzia.
Da zeu gogorreite bai ozu, beak ere gogor erantzun. Bai. Bizitan gauzaia danakin gertatzean bezala, ez da? Hoxe, pertsonekin ere horrela gertatu daiteke, ez da? Bueno, baina hoiak hasi lista dakat, Baina ikustezu, ez? Poliki bili behar naiz. Bai, zuk esan dezuna, urgeiegi botatzen bai ja orduan likido geldituko zaigu. Bai, likido edo, bueno, gutxinez, goiko aldian mintza bustiko beha. Hori hola zen lagatzen deunean, nahiko likido txauzen deunean, erabiltzen dugu gure saltzak eta loditzeko oso aproposa da. Venga, nik uste prestaukagula. Da hoin bai, etxean egin behar baizue prestautze hau izan daiteke nahiaina txerrikeri. Ni behintzat nire umeei usteiet eskuak sartzen. Da, zuetan nire nahi bat ez eskuak sartuketu, baina, heldu. Katxiz da, amar, baina likido da gota. Bai, baina heldu iteu. Ingo deu froga. Poliki hartuta. Suabe, zerrau. Likido, zek uste zuzu. Niko ziten bai lanian esate dute. Potologi gelditu zaizu, baina gero ikustezu likido dola alde berian. Bai, gauza da denbora behar duela, baina zuk moztu egite badiozu azkar, berak ere azkar erantzun. Egite badiozu gogor erantzun, bitu, Manua? Gauza ona. Ze, harra, Maio, azkar, beldurre gabe, hoxe. Karo, hau dago, solido azkar, eta mantxoite mazu. Iozu goxo da likido. Suave. Da, nahi gustatzen zaitena da, hau da, txerrekiren maksimo da, heldu, desatezu likido, hola, azkarriten badio gogortu ingo da, bitu, bola bat emateu, baina, aldi berian. Ze ona, hori bai. Bai, txerrikiri galanta, ordenagailuak eta kendu, alfombra onduan ezibili, ez da? Bai, baina bitu zeharra, ez? Bai, eta hoi, etxean zaudenean pixka durduri honi zerdakit, euki beti, euki hartu irina. Haure bai inda transformatu, betu, Buah, egarrein dugu gaurkoan ebai hemen. Baitu gainerretako aliolile. Aliolila behitu txurilla zan, labea sartu dugu, eta tak, marro jatea dugu. Hori bai, pasatzen bazea, beltzateatzezu. Hau beti txuri, bai. Ze berezia, a ber, urtsi ez gola azkarri. Maio. Ze ona! Hau ahi ez dala ingenieritza ez dakiz zer. Obradoren ezin olako gauzikan, Txian ez zuena, Oida, eguna pasatzeko, atxalde euritxu bat pasatzeko, hola esen. Hemen barruan daudenak, ja, botako zuen txapa txikitxo bat, nik gudeitza iziegu polimeroak. Polimeroak, bale? Almidoia. Bai, almidoia. Bueno, omen barruan dago, almidoia ez beteta. Oie dira, kate luze batzuk. Imaginetu behar dezue, hola izango balitz, bolatxo batzuk, espageti saltza bat izango balitz bezala. Kao, ze gertatzea, hoi, nastuta da honian, zu imaginatu dakazuela espageti saltza, eta ite jozula, erantzute izute espageti guztiek batera. Baina ematen badiozu denbora, sartu zaitezke espageti horren, hoien tartean, como saretxo hoien tartean. Baina denbora ematen badiozu. Ez badiozu denborarik ematen, ez dizu utziko. Harrapa bengo zaitu, sare bat izango balitz bezala. Orduan, trukua da, hori batzutan, hemen mundu makroskopikoan ikusten ditugun gauzak ulertzeko jarri behar ditugula betaurrekotxo batzukola, mundu atomikoan zegertatzen ari dan ikusita ulertzeko. Ni hitz eta pitz eta zu bitartean lan da lan. Bilon artian indegu, Razio bakarra bestia prestatu behar dugu, Badazka borroza gai guztiak urrengo egiteko. Bitu zeleatzen duen hemen, Elegante. Ona, bale, aborrela. Eta, falta zaiguna da, bero daude, baina, hartu gitu goiara batekin, txukunago ibiltzeko ere, bai. Eta... Eskuk garbitu itzaket. Bai, noski, sartu hemen erraskan eskuk, txukun jarri, eta haure zientzia da, argina terren zientzia, perexila behar dula errezetak. Ona, hola, hau hemen, ingoetena da gainetikan, albotikan nola jarriko dugu kurruskari pixkat, bale? Eta, historia maitzeko, perexil pusketan jarriko jo gainean, hemen txukun, horrela xe.
Idoia, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Urrengo astetik aurrare bai, hemen jendea izan. Nola sartu berduten, gauza ekimen horiek topatzeko. Hoxe, errax, emakumeak zientzian. Jarri hori zuen nabigatzailean, da hortzen topatuko gaitu zuen gure webunean, zuentzako gauza pila bat prestatu ditugu benetan bihotzu jotzez. Eskerrik asko. Aupa zuek. Plazer Eskerrik asko handi zuei. bat, eta mitxe gelditzea gaur egun ikusi eta hauxe batez. Agur lagunak.